nabil, eta nabilelako nago aineke, ikusirikan denok hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain utzik, nabil, eta nabilelako nago hain ziki. Ala ere, gelditu egingo naiz, ala ere, hau nere lurra da, hemen dago, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra, nere etxe bakarra. Ala ere, ez dut besterik, ala ere, ez dut hobeagorik, ala ere, nora joan gindezke, nora joan gindezke, nora joan gindezke. Zerrotza egiten duen ilargiaren azpian, zerrotza egiten duen anaiaren ondoan. Nabil, eta Kantu zarra batzuntzat, baina diona, ustez, balio dula gara uneako. 50 urte gehi hori izango dira, kantu hori atazanetik. Zertan ibili gara. Edoze erata jardunik emaitza egokiek lortu alditzazkegu. Bide oso okerretik etorria eta kalte handiena geure burui einez. Geure burui einez. Eta gaur egun gaude galdute guztiz gure Euskal Herri hau. Zaindu berdien kontuk ez geha izaitzen. Ez geha izaitzen. Eta hoxe daba eromena eta inozokeria ordainetan jasotzi hauxe da. Gaur egun ez geha ohartzen Euskal Herri alde zergatik jardun berdegun ere anistasuna esaten eta kanpoko etxiek gu aberazten gaituelakoen. Ze aigea gordetzen zertako ehondie gure aurrekoek lanien. Zaila da, hori ulertzeko berda barne begirada handi bet eta konturatzea handi bet eta gaur egun nik askotan esatetena pitoka gapiz eta txoak giletan galdurik pasatzen dugu eguna. Hori bai, gu horren alde, haren alde hotzi zertau bara joi nahi gero espalima naiz ni neu hori eta hoxe gertatzen da gaur egunin ez dakiule eta ez dakiule ze diruen bidez egia mantentzen euskerie telebistan eta liburuk eta baina gure umiek la egingo dute euskerie ez txakoelako baliagarri
eta gure helduek ere zeatik ez dio heltzen hain abertzali dienak ere euskeri, zeatik etzakoelako baliagarri behaien bizireko. Eta guzti hori nun ikusi dezakegu. Aspalditik dakegun gizabidea hitzez, euskeraz gizabidea, gizakion bidea dalako gizabidea. Eta gizabidetik ertenik gehanien ez giza eta ez bide. Gea ez errez. Euskal gizartie da guzaitu berdaune, eta ez kanpoko ez dakize, amengo arezea, bestea, da, eta gu geuse nola gaude. Euskeri ez dio, zertago barrio eta euskeri da gida liburue bizireko. Ez gutzat. Gizadi guztientzat da. Ez gea, azkenengo, Franco garaitiken honea etorredan dana, da kanpoa, etxekoakin. Bai, baina etxekoa azkenin ezertako ez dio, bale jo. Eta ez dakik baina zertako den. Aurretik izen dien euskaltzale eta euskal jakintzuek zertako balio digute guri ezertako ez da. Hori hala baldin bada, kitxo, da, batentzat. Orduan, amendak gorde berdauna. Eta euskal gizartie, baina euskal gizartie nola gordelike zaindu beharreko ezer deu gizatasunezko jokabidiek eta sentile di oinarrile ez giza banakakua. Eta bere arazo, banakako arazo mundial hauek, dazkeuna gaur egun nien guk. Danak munduko silbortxo bihurtute gaude. Ez dakigu izaten, silbortxo zeatiken, gorputze ez dakiguleko nun dagoen. Gorputze da zendile dira, da zendilek osatuz gizartie, giza artekua, osatuz benetako gizatasunin. Baina, nola iritsi horrea oin, galdu gehanin bidin, bidetik kanpo gehanin zaile, da zaile, eta hori da bidien berduna. Zer da ekintza beharrezkoa, benetazko ekintzak zein die, emakumezko eta gizonezko, ezagutza zuzen bat, jator bat, guztiok sendotzeko. Gaur egunin ez da aia ideologizauteko bile kontutan, ideologiek bai, jardun baten, hola, baina gero gizatasune ez da ideologie, gizatasune bada benetazko ariketa bat bizitzen. Bideratzen gaituna, bidera ekartzen duna gizakile zorioneako, eta gu ze berdeu bat, gu berditu, helburu izen berdu ume zoriontzuak, umiei egia tratu oso txarra ematen eskola hauekin eta oso txarra, eta dazkegun ohiturak helduok da miserile egile esan da. Ondo ikuste deu, geure buru izurratzia, drogak eta zorrutek eta bestiek eta danak. Gero joera handi bete badago, kiroleta eta bar, da gainera dago ikiarrile zeatik, justu, aldeiteatiken, gizarte zikin ontatiken, hain zikin gaude, kantu dio bezala, oso zikin gaude garbiketa berdeu, dortako berdeu, emakumezko eta gizonezkoek elkar hartzeko, ezautzeko, sendotzeko, ekintza berritu du. Tai baliarrean, baina une larrien gaude, gauze galdu iteie une baten. Galdu indau, ez? Da oin gu ez bide hortan txeta, urrungo belanoaldiek die, urrungo erabaki horra da. Aukera baitugu, jartzen bagea geure etxie zaitzea, eta ez beste txoaki guztietan, gure etxie ondo eta zuzen eta gizatasunez osatzen badeu, inguru guztiek aldagoitugu. Da bestela, geure ondatu ingogea. Zaitu gaitezen, eta norabidea dugun, azken baten bizitzeko sortu geha, eta hausetokatzen ez egu bizitzea. Heldu horiei, eutsi horiei, eta aurrea.